gu jarri du pixka bat 50 urte betetzen dialako gertaera eta data kasi mitifikatu den batena, 78ko maiatza eta Parisen, baina giadaleko askotan izan zela, bai Europan bertan eta baita ere Estatu Batuetan, gizarte zibil mugimendua edo Vietnameko gerra edo gauza asko izan ziren, eta ez justu 78an baita lehenagotik eta ondoren ere. Eta Euskal Herrira etorri eta Euskal Herriak bazuen bere historio propioa, bizi zuen bere borroka propioa, frankismopean, hegoaldean, bederen, eta horre justu 78an ere gauza importantea gertatu zian, eta bata hizkuntzaren batasuna, bestea da Txabi Etxebarrietaren heriotza edo etaren armatzea, lehenago izatu zen kultur berpizkunde berri bat, ikastolak alfabetatzea, ondoren etorri ziren Burgosko prozesu ikaragarri hura, Lemoizko borroka handik urte gutxitara hasten da, eta aipatu genezaken beste bat, asko gehiago ere izango dira, sekularizazio prozesu bat 10 urtean erabat sekularizatzen den gizarte bat, eta beste gauza bat importantea, eta batzuetan agian historiografiak ez duena hainbeste jaso, eta da euskal feminismoaren, feminismo abertzalearen sorreran. Iparraldean lehenengo, baina hegoaldean ere baziren horren adierazkotasunak, eta horietako bat Amaia Lasaren garai hartan egindako bere poesia gintza guztia pixka bat hortan dijoa eta guretzako gaur ikusita ere berria, berritzailea eta fundazionala da. Nik uste dut 78 eta gero 78an eta aurretik sortzen den pentsamendu eta diskurso guzti horretan utopiak hartzen dula esanahi berri bat edo gehitze zaiola esanahi bat gehiago ez. Hori da berda guri interesatzen zaiguna eta da utopia kritikoarena eta utopia eraldatzailearena. Utopia ez da bakarrik paradisu bat horreti dagoena edo amets bat, baizik eta utopia da helmuga bat, baina bidean balioko diguna dugun honen kritika eta eraldaketa prozesuak martxan jartzeko. Alegia, utopia ez da gauza paralizante bat, lortuko ez den zerbait eta hor dagoena eta beraz gauden honetan geratu ere izan bezik kontrakoa utopia, lortu edo ez izango da. Motibo bat, arrazoi bat, zio bat mugitzen hasteko. Hori da pixat, 78ak ekartzen duena, jendeak kaleak hartzen dituenean, hitza hartzen duenean, gizarte zibilaren kontzeptua neurri batean sortzen denean, eta egituren, estabezituaren, boterearen kontrako ahots berri batzuk sortzen denean, leku, eremu eta geografia diferentetan. Guk pixat horri edo nahi diogu ez da. Eta galdetu baita ere eta gaur egun, ze utopia ditugu zentzu horretan. Ala beharrez ez da. Ala beharrez esan nahi du urrats batzuk eman, hori galean hau esatezun hori, urratsa eman eta hortzen muga bezala utopiak urratsak ematen ditu horrela ez da. Baina modu guziz da pixkat jarrera vital bat, jarrera kolektibo vital eta politiko bat edukitzea eraldaketarako eta gauzak hobeago, egoera hobeago batetara ekartzeko borondate eta aktivismo politiko hori elikatzeko beharra ez da. Uste dut hori ezinbestekoa dela. Ez da mugatzen ari garen horretara, baina egia distopiak fikzio bezala, edo kultur sistema, edo kultur ideologia bezala, asko ikusten ari garela, denok ikusten ditugun, asko ikusten ditugun telesail askotan, distopiaren irudia, alegia, etorkizuna, gaur eguneko baina okerrago izango da krudela, izango da brutala, izango da bizi ezin den mundu bat, eta, hor ideologia baten, sozializazio sistema baten parte da. Guzti hori ez da sormen librearen, artistaren sormen librearen imaginazio bat, baizik badago, nolabait badago luar bat edo abonatutako lurralde bat horrelakoak sortzeko. Horren atzetik zer ulertzen dugu ez. Segurazki ulertzen dugu, edo esan nahi zaiguna da ez mugitu, mugituta edo etor daitekeena okertzea izango da, beraz. Hau da dugun mundu posible on bakarra edo onena izan dezakeguna, ez amestu gehiagorekin. Neuste distopiaren ideia hori dela, eta behar bada gaur egun funtzionatzen duela eremu batean, ez?
eta askotan esaten da, inoiz baino gehiago dakigu, inoiz baino preparatuago gaude, gain preparatuta gaude, aldi berean globalizazioak inoiz baino lotxagabekiago jartzen dizkigu begien aurrean munduko gerrak, miseriak, heriotzak, injustizia soziala, ikusi egiten ditugu telebistan egunero, eta aldi berean badirudi inoiz baino gutxiago aldugula. Sensazio bat betea, baina ezin dugu ezer egin, ez da. Daukagun hori mantendu, hori oso ideologikoa da, ez da uste dute utopia berriak datozela beste modu batez pentsatzetik, eta pentsatzera behartzen dituzten zirkulo bat bada, hau da pentsamendua, eta hau edia gaiak, hor zerrikituak iriki barriela barrutik kanpotik barrura, esateko ez, pentsatu daitezke beste gauza batzuk, eta planteatu eta egikaritu daitezke beste bizimodu posible batzuk. Bai, bi utopia hartu ditugu, zentzu horretan, utopia kritiko eta eraldatzaile horietan, importanteak iruditzen zaizkigulako. Lehenengoa da zaintzaren utopia, eta uste dute momentu honetan diskurso establezituaren zirrikitua zabaldu honetako baturik gala, zuzen guen dela 10 urte edo 20, etzala hori planteatzen, alegia bizitza erdigunean, eta ez dirua eta lana eta merkatua baizik, eta bizitza erdigunean jarri, eta nolabait zaintza, guztion zaintzaren politika batek ardaztu beharko lukela gizartea, hori da utopiaren ideia, iruditzen zaigu importantea dela, eta bainaz bide egiten ari dela, eta asko aipatzen ari garela, eta merezizula hori aipatzea, eta horregatik pixka bat marko teorikoa jarriko dugu, ideia hori zer da, nola da, nondi datorren, nolabait feminismoak dakarren ideia bada, eta ze proposatzen den horretan, ze arrisku izan ditzake, zelako gauzetan, beti gertatzen da esnet utopia bat lantzen ari zarenean, askotan gertatzen da bere barne arriskuak, ez barne arriskuak baizik sistemak izartzen dizkion arriskuak ere baditula, arrisku evidentena da zerbait aldatu ezer ez aldatzeko. Hori ere modu kritikoan horren aplikazio nola egiten den ikusiko dugu, eta gero, esango dugu ekimenetik datorren praktika bat, Bizkaiko adineko zaintzaile greba luze horrek ekarri duna, eta kasualitatez zaintza erdian zegoen, eta behar bada zaintza erdian zegoelako, eta emakumeek egiten zuten greba zelako izan da hain luzea, hain gatazkatsua, eta hain justua. Eta bigarrena, sozioekologia. Lehen ekologia esaten zitzaion, utopia ekologikoa edo ekologiaren borroka, baina gaur egun urteak dira eta markadak ekologia eta injustizia soziala edo bi alde horiek ezinbestean lotuta ikusten diren, zazkenean gure bizimoduek, gure praktikek eta guk sortzen ditugun ez bakarrik kutsadurak eta zaborrak, materialak edo hori, baizik eta bestelako zabor humanoak eta bestelako miseriak dena lotuta dikoa, finitu da planeta batean, eta azkenean baliabideen privilegio eskobide borroka horretan balitzen. Orduan, horre berdin jarriko dugu marko teoriko bat, horren bueltan, bi izango da, eta hor bi praktika baita ere, errealitatetik, ez bi ekimen. Bizi, Baionako mugimendua, eta hauek justu bi lerroiek lantzen dituzte, garbiago esan da ekologia eta migrazioa, justizia soziala, esatu duten bezala beraiek, eta ondoren bego artek mugitorri refuxiatuak, beste 11 proiektutan diren aktivista ez, nolabait diskurso eta praktika berri bat jartzen, munduan bizi garen guztion arteko bizikidetza, ez da oso bizikidetza, gutxienez horren gainean gutxienez pentsatzen, non gauden da zertan ari garen, gugen mundu privilegiatuko kide garen gainean, ez da. Bai, hori da, nik uste dute dela esperientzia politikoen nolabait transmisioa nola egingo dugu, eta hemen posible dugu egitea horregatik amaia lasa, ez da. Esperientzia hori transmititu guri nola izan zen da, batzutan transmisio horretan elementuak oso txikiak dira, bizipena, bizipen batek asko esan lezake edo begiak argitu ditzazke. Hori oso importante iruditzen transmisio hori etengabe izatea, eta guk, eta ondorengo belaunaldi, eta horrekin, transmisio horrekin egingo dugu
onartu, ukatu, kritikatu, eraldatu, nahi dena, baina jakinetik. Eta gero, beti, gure artean beti konpartitzen dugun ideia bat, azken 50 urtean gutxienez, agian gehiagotan, baina Euskal Herrian, nolabait, agian galdera gaur egun diferentea dira, baina auziak oso antzeko dira. Auzi berdinetan gaude, gure gurasoek eta agian gure aitona-amonen kasuan ere bai, auzi berak, agian galderak, baldintzak, egoera diferenteak, baina galdera berriak ematen dugu, baina auzia bera da, ez da, orduan leku hauek hori pentsatzen dugu. Edo, lagungarri diren eta giro honeko proposamen bada. Nik uste dut elkarren abeko sona direla, ez bakarrik antolakuntza errazten dutelako, gaur egun gauzak antolatzen den zaila, baizik elkarren bakoitzak daukan jakintza konpartitzen delako, metatzen delako, eta ideia oso oinarrizko bat, baina bai pentsatzea eta bai ekitea beti taldean egiten dut, ez dirako gauza individualak, eta taldean ematen direlako emaitza honenak.